Txo batzuk, ba, argi iturri bakarra balin badago, iturriaren kolorea edozein izan da, itzalak beti grisak izango dira, bestalde hiru kolore nahastuz, beste koloreak lor daitezke, hauek kolore primari dira, gorria, berdea eta urdina. Haure, ba, zuzena da. Bueno, hemen ariketatxo batzuk dauzkazute, bueno, hor daukazute galdetegia, eta nik gomendatuko nizueke, ba, galdetegian dauzkazuten ariketak egitea eta praktikatzea. Zuzena okerra, eta horrelako galderak egongo dira. Ba, argiturri bat baino gehiago balin badago tal, kolorea argiturrien baturari dagokion kolorea izango da, ba, zuzena. Argi ezberdina balin baduzkagu, ba, zuzena izango da. Galderatxo bat daukazute hor planteatuta, uste, Ilenia, zuk planteatu dezula galdera bat, zenba galdera egongo dira azterketan? Bazterketan, eukiko dezute, 2 minutu galdera bakoitza egiteko. Eta 40 galdera labur horrelakoak izango dira. Zuzena okerra edo ABCD, 40 galdera izango dira. Hor da, galdera bakoitza egiteko 2 minutu izango dezute. Biterri izan zenuten Maiterekin, 2 minutu jarri dizut bakoitza nintzat, orduan, ordu bete eta 80 minutu, 80 minutu izango dezute azterketa egiteko. Eta galdetegi horien erantzunak badaude, ez ditu lertu galdera ze galdetegi eta ze erantzun, azterketaren erantzunak bukaeran hori jasuko, feedbacka bukaeran jasuko ez dute azterketa, kau, momentuan ezin zute jaso, bestela ja erantzuna izango zenukete azterketan. Bai, nik uste, praktikatzeko dauzkazuten galdetegi guztietan, erantzunak dauzkazutela, feedback uste momentuan ematen duela. Orduan, azterketan, hori ja ezin dizuet jarri. Txa, zuek praktikatzeko feedbacka momentuan daukazute. Galdera bakoitza erantzuten dezute eta momentuan ematen dizue feedbacka. Laburrak izango dira, normalean, nahiko laburrak. Batzutan izan daiteke pixka bat luzeagoa. Orduan, batzutan, osea, hemen adibidez, bat laburra daukazute, esaldi honetan adibidez, hau ere labur xamarra da, aukeratu hor zein dan bat eta bestea, hau pixka bat luzeagoa da, depende, batzuk dira luzeagoak, beste batzuk laburragoak, depende hor nolakoak diren. Baten bat izan daiteke luzeagoa, osea, baten bat, baina, bueno, depende zein tokatzen zaizuen. Ikusten dezute ariketa hauetan, hain ez, azkar xamar pasatzen, batzutan esaldiak, hau tokatzen balin bat zaizu oso laburra da, baina egian beste bat tokatzen balin bat zaizu luzeagoa da. Hau adibidez ez da sartzen, uigen zena, balantzak aliketa gure izak bigarren mailako palanka dira, zuzena okerra, laburra da, baina agian tokatzen zaizue, hau tokatu beharrean beste bat luzeagoa tokatzen zaizue, orduan, depende. Zenik, 40 baino gehiago dauzkat jarrita, eta orduan, 40 baino doblea daukazute jarrita, batzuei batzuk tokatuko zaizkizu eta beste batzuei beste batzuk tokatuko zaizkizu, orduan, segun eta zer tokatzen zaizuen, ba luzeagoa edo laburragoa, orduan, egin dezuten galdera, laburrak edo luzeak, ba nik denetatik jarri dizuet, batzuk laburragoak izango dira, beste batzuk luzeagoak izango dira. Astelenean da asteazkenean nik behatzitan jarri dut. Norbaitek ezin badu behatzitan, ba beranduxeago jarriko ditut. Horan hori neri esan, nahi badezute pixka bat beranduago, printzipioz nik behatzitan jarrita daukat, azterketa. Ja jarrita dago, eta ja behatzitan. Astelenean behatzitan dago kimikakoa, asteazkenean daukazute jarrita fizikakoa, eta gero urtarrilean, kimikakoa 11 eta fizikan 2 egun, 14 eta 15, orduan. Batek esan zian, posible dut egin kimika datorren astean eta fizika urtarrilean, edo alderantziz, eta nik esan nion, bueno, printzipioz bai, ez dago kontrako erantzunik, jaso ditudan galdera batzuk adibidez, norbaitek datorren astean bat egin ebarin badu eta oporra pasata bestea, hori ere, aukera hori ere, posible da. Baina behin egin dezakezute, kimika ezin da bi aldiz egin, osea, kimika behin egin beharrezute eta fizika behin egin beharrezute. Horan, aukera bada, biak egin aurretikan, biak egin ondoren, edo bat aurretik eta bat ondoren. Hori ja, norberak erabaki dezala. Hori ja, norberak erabaki dezala, ez dakit zuek ikusi, eh? Baina, behin bakarrik egin daiteke, hori garbi gelitu dira. Gero ja, maiatzekoa. Bai, urtarrilaren 9-ekoa da, nota igotzeko, 2 puntu arte igo dezake.
Zan nahi dut, azterketan zortzi ateratzen badezute eta perfecto balin badaukazte erantzuna, zortzi eta bi hamar, ba hamarrarekin gelituko zinetekete. Horren, kimikakoa bi puntu igotzen du, balin eta aprobatzen balin badezute. Zan nahi dut, ez du balio bi puntu horiek aprobatzeko, balio du nota igotzeko. Bai, kimikako azterketa igotzeko. Bai, da galdera bat, hausnarketa pixka bat egiteko, aplikatzeko ikusi dugun guztia, haber, gominolak, gominolekin ze ariketa egin ditzakegun, eta hori da nola bait, ba, bueno, pixka bat aplikatzeko jartzen dizudan aplikazio ariketa, pixka ariketa global bat, ez du erantzunak oso luzea izan behar, bai, bueno, pixka bat ondo pentsatu beharra dago, eta da pixka bat garatzeko galdera bat, orduan, bueno, haber, aplikatzen dezuten, hori. Taldeka, azterketa da, beraz, azterketa balin bada, printzipioz, taldeka, printzipioz, nik pentsatuta neukan bakarka egitea, oain. Taldeka egine balin badezute, egintza zuet taldeka, oain. Talde bezala egiten badezue, gehiago exigituko izuet. Zene, talde bati, bakarka baino gehiago exigituko izuet, oran, segun eta bakarka, segun eta taldeka, ba, talde bati gehiago exigituko diot, orduan, nik hor baloratuko dut, talde bezala erantzun dezuten edo bakarka. Printzipioz egin, egin daiteke. Baina taldeari gehiago exigituko diot, gehiago eskatuko diot taldeari, ba, talde bezala da egiten dezutelako. Hori jazuek erabaki nola egin nahi dezuten, nola erantzun nahi dezuten, ta, taldeari beti gehiago eskatuko diot. Bale, azterketari buruz galdera gehiago eta orain azkeneko 5 minututan beste gauzatxo bat komentatu nahi dizuet. Azterketari buruz, hola... Ai, Ilenia, gauzerez, ez dut ulertu azkeneko galdera. Ez dut azkeneko galdera, txateko azkeneko galdera, sistema gara, bi puntu balio di. Ez dut ulertu galdera, Ilenia. A ber, sistema materialen kasuan azterketa dago eta nota igotzeko da gominolen lana. Eta gero laborategian egindako lanak, laborategi saioan ostiraletako lanak daukate nota bat eta laborategiko azterketak dauka beste nota bat. Orduan, astelenean da, osea, kimikakoa sistema materialena da. Azterketa gehi igotzeko egin nahi duenak. Eta laborategikoa da bi parte, da lanak laborategikoak, ba, plano inklinatuarena, ikerketarena, malgukiarena, penduluarena, eta egindako beste bi galdetegi. Gero ja ez dizuet lan gehiago bidali, ze dirudienez lan asko zenituzten. Bidaliko dizuet korreo batean zer sartzen den parte bakoitzean. Adibidez, laborategiko materiala laborategian sartzen da. Osea, laborategiko materiala laborategian sartzen da. Ikerketa laborategian sartzen da. Orduan, astelenean zer sartzen da? Ezaugarriak, ezaugarri orokorrak masa volumena, ezaugarri bereziak bat dentsitatea, fusio irakite puntuak, sistema materialak homogeneoak eta heterogeneoak, aldaketa fizikoak, aldaketa kimikoak, aldaketa kimikoak, masaren konservazioa, eta gero partikulen eredua, ba, solido, likido, gaz, eta aldaketa fizikoak eta kimikoak bereizteko eta ulertzeko. Hori da astelenean sartzen dena. Zer sartuko da asteazkenean? Asteazkenean sartzen dena izango litzateke. Neurketa, laborategiko materiala, neurketa laborategiko materiala, hirugarrena ikerketa, malgukia, penduloa, indarrak, Newtonen legea, energia, makinak eta argia. Argiaren kasuan, bakar-bakarrikan, islapena, errefrakzioa eta bukaeran presakatakorika kolorearen ikusi dugu. Venga, galdera gehiago. Galdera gehiago badago?
test moduko azterketa izango da, eta egin didaten beste galdera bat, egun hauetan, izan da, ba, nola egingo dezuten ordenagailuarekin, ba, claro, apunteak, ba, printzipioz, elirateke, ez zenukete erabili behar, baina, bueno, printzipioz apunteak erabilien ebalin baditu zute, bagian aukera daukazute apunteak erabiltzeko. Nik hori ezin dut kontrolatu, printzipioz azterketa normalean ezingo litzateke orain. Bueno, ba, hor dauzkazute apunteak, hor dauzkazute materialak, eta, bueno, erabil dezakezute. Osea, nik hori ezin dizuet kontrolatu. Nik asistentzia Blackboarden bitartez, baina Blackboarden kamera itzalita edukiko dezute, eta bai, eta hori da, nik ezin dut kontrolatu ikasle guztiak, eta, bueno, zuek irudi eskubidea daukazute eta Blackboarda itzalita ikiko dezute azterketan, eta printzipioz, Blackboarden kasuan itzalita ikiko dezute, nik asistentzia kontrolatuko dut, kasu bakoitzean nortzuk aurkezten zareten linkarekin, Blackboarden, nik hor linka jarriko dizuet ba, Maitek bezala, eta hori da, eta apunteak, ba, bueno, hori norberak erabaiko da, apunteak erabili edo ez erabili. Oain, bakarka egin behar zuten azterketa, zen ere, nik ere hori ezin de kontrolatu, bakarka egin beharko zenukete. Orduan, alde batetik, apunteak erabil daitezke, baina kao, nik ere denbora mugatu egiten dizuet, zen ere, nik ere jartzen dizuet, ba, pixka bat denbora muga, ba, gaia menperatzen duenak, ba, begiratu nahi balin badu zerbait, ba, azkar begiratu behar du. Erantzun okerra puntuak entzen dituzte azkenean, ariketa gehienetan, ez duk entzen. Osea, gehienetan ez dago negatiborik. Baten badago zerbait negatiboa. Zena, aukera asko daudenean, ba, hor segun eta zein den erantzuna, ba, hor pixka bat kendu dezake. Segun eta ze erantzuten dezuten, baina normalean ez, kaldera gehienetan ehuneko 80ak ez dukentzen. Osea, puntuazioa kentzea da positiboa ez batutzea, esan nahi dut. Ehun galdera izango balira, kao, ja, 60 ondo, 40 gaizki da, eske 40 puntu galdu dituzute. Osea, 60 gelitzen zate 60ekin. Jo, 60 horiek igual 58. Ba, pixka bat kendu dolako galderaren batek. Printzipioz, ez puntuatzea da nolabait puntu negatiboa, azterketaren kasuan, ez puntuatzea. Bueno, minutu bat, zuen mesedez minutu batean gauzatxo bat komentatzen. Urtarrilean eta otsailean ez da klasea izango, aurreratu egin ditugulako, 15 aste eman ditugu 11 izan beharrean, orduan aurreratu ditugu 4 aste horiek, baina 28, 29 eta 30 astetan klasea izango dezute. Bale? Zer landuko dezute 28, 29 eta 30 astetan, zer landuko dezute? Ba, landuko dezutena izango da soinua. Orduan, soinuaren kasuan hor jarri dizuet zer landuko dezuten, hor daukazute dokumento bat, PDF eta Word-en, eta hori da landuko dezutena soinuaren kasuan. Ariketa taldeka egingo dezute, oporrak pasata. Hor, daukazute kolore gorriarekin, lehenengo taldea, bigaren taldea, hirugaren taldea. Maiterekin ikusitako eskema, daukazute hemen garatuta. Maiterekin ikusitako eskema. Esplorazio orokorra, daukazute soinuari buruz, ba, nola planteatu esplorazio orokorra, eta gero ja dauzkazute, ba, esplorazio fasea, ikuspuntu berrien sorrera, formalizazio fasea, eta aplikazio fasea. Talde batek kolore gorriarekin izango du bloke bat, soinuarena, beste talde batek izango du beste bloke bat, adibidez, bigaren taldeak izango du edapena, lehenengoak izango du soinua nola sortzen den, soinu iturriak, bigaren taldeak izango du soinuaren edapena, hirugarren taldeak izango du intentsitatea eta tonoa, uste dut, ja. Ez, hirugarren taldea dauzka elkarrekintzak. Eta gero, laugarren taldeak animaliekin dut, ez, hiru talde bakarrik jarrita daude. Bigarren taldeak edapenarekin intentsitatea, tonoa, timbrea eta iraupena, eta hirugarren taldeak hori, ordan taldeak egingo dituzute, eta gero,
talde bakoitzak egingo duena izango da jarduera hauek aurkeztu. Osea, que talde baten balin ba, landu behar balin badezute intentsitatea, ba hemen dauzkazute ze jarduera ba garatu beharko dituzute. Orduan zuek prestatu beharko duzute eta zuek garatu beharko duzute. Hau, oraindik asko falta da, 4 hilabete falta dira eta praktikuma daukazute. Orduan praktikumaren bukaeran bidaliko dizuegu ba korreo bat esanez beitu. Hau tau egin behar duzute. Soinuaren gaia izango da eta orduan soinuaren gaiarekin talde bakoitzak egin beharko duena da prestatu. Prestatzeko materiala hor daukazute, hau edi ariketak, baina gero ariketa hauek prestatzeko dauzkazute eta jarri dizkizuete gelan, egelan jarri dizkizue materiala, ordan zuek materiala prest daukazute zer ikasi behar dezuten, hemen daukazute ikasi behar dezutena, soinori buruz ikasi behar dezutena hemen daukazute, eta orduan ariketa hauekin lotuta dago planteatutako jarduerak. Orduan, hemen daukazute ikasi behar dezutena, talde bakoitzak ataltxo bat ikasi beharko du, eta ataltxo hori aurkeztu beharko du. Hori, lehenengo saioan, 28. astean azalduko dizuegu, 28. astean prestatzeko aukera izango dezute, eta gero, 29 eta 30 astetan, ba, aurkezpen egin behar, egingo du talde bakoitzak, ba, gai honi buruz. Azterketa ez da izango, eta bakarken izango da, aurkezpena. Baina material guztia hor daukazute. Hori izango da, ba, kurtso bukaeran, ba, izango dezutena. Eta horrela